izan da gure behin betiko proposamena kontatzea herrietako jendeari 11 egun euskaraz ekimena gauzatzeko 2018an eta horretaz gain herri ezberdinetako jendea elkarrekin batzea eta elkarrekin lantzea horrelako dinamika bat herri baten martxan jartzeko landu beharko liratekeen urratsak edo kontuan hartu beharreko funtzionamenduak, kronogramak, antolakuntza kontuak eta abar. Iruditzen zait, askotan aipatu izan dugun bidegurutze horretatik ateratzeko klabe nagusienak egitasmoetan biltzen direla. Paradigma berri batean kokatzen gaitu. Elkarlana, zubigintza eta aktibazio erreala oinarri izango dituen paradigma berri batean. Kontatu nahi izan du, orain arte egin diren ekimenek erakutsi digutenez, prozesu luze bat dela hau, eta bidea betetzea garrantzitsua dela emaitza onuragarria berazgarria izango bada, eta pertsonen aktibazioa egingo bada, klabea dela herritarrak martxan jartzea, ekimenak herrietara egokitzea, egokitzapen horretatik aterako delako zerbait ona, baina hau dela martxan jartzeko norberak bere herrian egin behar duen ariketa bat, eta posible dela ikusi dugu orain arte, eta denok elkarrekin egin nahiko genuke.